Ariketa hau egiteko omen legea behar dugu. V-ek voltajea esan nahi du. Eta unitatea voltio da. I-k intentsitatea esan nahi du. Eta unitatea amperea da. Eta azkenik, R erresistentzia esan nahi du. Eta ohioa da unitatea. Erresistentzia mugimendu bati oztopoa jartzen diona da. Zirkuito elektriko bat egiteko beti behar dugu pila bat eta pila horrela adierazten da. Hau erresistentziaren ikurra da. Hau intentsitatearen ikurra da. Eta hau etengailua da. Laburbilduz, hau intentsitatearen ikurra da. Hau voltajearena, pilarena. Eta hau erresistentziarena. Gure ariketan, kasu honetan lehenengo ariketan, erresistentzia 100 miliohmiokoa da. Intentsitatea ez dakigu zein den. Hau aurkitu behar dugulako. Eta voltajea 10 voltiokoa da. Milik 10⁻³ esan nahi du. Orain, zirkuito elektrikoa egingo dugu. Lehen erakutsi dizuedan bezala, intentsitatea jakin behar dugu. Voltajea 10 voltiokoa da. Eta erresistentzia 100 miliohmekoa. Eta intentsitatearen formula hurrengoa da. Formula hau kontuan hartuz, ordezkatu egingo ditugu. Voltajea 10 voltiokoa. Eta erresistentzia 100 miliohmekoa da. Baina 100 milion zenbat esan dugu dela? Mili da 10⁻³. Orduan, 10 voltio zati 0,1 ohm.
idazkera zientifikoa erabili behar dugu hau egiteko. Badakizu zelan egiten den? Hau honela ateratzen da. Egin behar dugu hemendik hasi behar gara eta kontatu behar dugu 1, 2 eta 3. Orduan, horregatik atera zaigu 0,1. Eta orduan emaitza 100 amperekoa da. 100 ampere da emaitza. Beti bezala, emaitza idatzi bat eman behar da. Orduan, jarri behar dugu 100 ampereko intentsitatea egongo litzateke. Eta hori izan da guztia, mila esker.